ongi etorri. Bueno, gaur gu gorri eta zue gurdin. Horrela egingo dugu, ezta? Gorri eta urdin. Bueno, aizue, 3 hiriburuak, txapela irabazi duzue, zorionak. Amaia, ze sentitu zenuten txapela jantzi eta momentu horretan? Pos handia, ez? Azkenien, ez bakarrik ja txapel bat lortzea gaiti, baizik eta lortuen un baldintzatan, inoiz ez genuen frontoina hainbet eta ikusi, eta jokatu horretik ja gure artean hitz egiten esan genuen, ez? 2000-300 pertsona bildu izanak ja txapela jantzia bezala zehala, eta gero benetan lortu genunean, ni pixkat emozionatuta, azkenian kostatzen duen lanagaitik, gero ikustagaitik emakume pilota be pixkanaka aurrerantze doalako, eta azkenian nik uste dut emozio asko sentitu genituela, baina nabarmentzeko nik posa sentitu nuen. Arrate esan dugu ez da, 2008 3.000 bat lagun zuei begira, eta horrez, presioa sartzen dizu barrura, ala? Bai, nik uste ez ginula sinesten bez, hasiera baten ez, hor aldageletan genen danak batera, esaten, zema jende gerturatuko da, beti igoten gaba finaletan, beti dago, ez dakizu ez, zema jende gerturatuko dan, eta hor genden pixkat gure apustuak da itxen, eta nik uste inork ez ebala espero. Orduan, irten nitzanean nik uste nebala zilisten, egisa esan da. Eta gero, presio hori sentitzen da, ez, jendia, eta, baina azkenian berak esan zebana, nik uste modu positiboan hartu ginula, eta presio hori bihurtu ginula, emozioan, eta hori beha ikusi izan kantxan gero. Baiz, Amaia, Bilboko frontoiak badu fama hori, ez? Hotzarena edo kosta egiten denarena, ez da, jendea publikoa bertara eramatea. Zuek, atera zinetenean kantxara eta ikusi zenutenean hori leporaino beteta zegoela, ez da, ondia izango da hori. Azkenian jokatza gaude beste txapelketa batzutako finalak bertan, eta nahiko hotz geratzen da, ez? Kontrakantxa oso handia dauka, eta armaietako jendearen babes hori kostatzen da sentitzea, ez? Eta egia da kasu horretan atera ginen aldageletatik eta frontoia leporaino eta oraindik atzeko lona altzatzen zeuden eta ikaragarri izan zen, ez? Eta nik uste dut berak esan dauen moduan, batzutan igual presioa edo bildurtuko ginake, baina nire kasuan nik motivazio estra bat sentitu nuen indar gehiago, gogo gehiago jendiari demostratzeko, ez? Gupe bai pelotan ibiltzeko gaitasunak baditugula eta gero eta maila hobian gaudela. Arrate, hau mugarri bat izan daiteke? Hemendik aurrera jende gehiago hurbiltzeko? Nik uste gero eta gehiago ikusiko dela hori espero dut, azkenean gube hortan gabizlanian, ez? Gero eta maila hobia emateko, jendiak be aurreko eguneko bezalako partioak ikusteko eta horrek pixkat, incentibatzeko jendia etortzera, eta nik uste lan ona garela itzen bai pelotarixak eta bai antolaketa atletik, eta nik uste lortuko gula berriro errepikatzea espero dut, eta ziur nago bai. Leire Garai eta Irati Zabala izan zen dituzten aurrean, partida 22-19, horrela amaitu zen. Uste baino gehiago sufritu zenuten, Amaia? Bai, batez ere ez, partio horretikan geneukan ikuspegi edo pentsatzen genuen partidua modu batera joango zala, baina gero kantxara atera ginean hasieran oso errez irazten hasi ginean, eta nik uste dut pixka bat igual lasaitu ginala edo beraiek ere txipa aldatu zutela, ez? Hau edo orain egiten dugu edo ez gara heltzen. Eta gero restutu gintuen partida erditik aurrera, eta asko estutu zen, eta nik uste dut guk momentu horretan beldurra ere sentitu genula, ez? 22 eskinelakoan iritziko, baina azkenian, arratek eta nik, bikote modu nik uste dut amore moten ez dugula, eta hori izan zangakoa, ez? Sinistea bukaera arte lortua genula, eta horrek egin gintuen txapela etxera eramatia. Azken tantoaren irudia ditugu eta oraingoan gozatu, ze 22 iristen zaren. Ormabikoa ikaragarria. Hiru terditik jotakoa izan da, urruti zeroso, baina bukaera aparta egin dio partidari. 22 eta 19. Ze irudi politak, ez da, partiduko irudiak izan dira Ormabiko zoragarri batekin. Amaitu zenuen txapelketa? Bai, ja partidua gogorten hasi izan eta nekia ere
igertzen genuen. Ni egia esan eskuetatik ere nahiko justu ibili naiz denboraldi hau, eta partiduan maieran partidu luzia, pelotazo askoekin, eta askoak oso mintzan euskan, da zuloa ikusi nun, eta, pixkat abantaia geneukanez, probatzea saiatu nintzen ez, botakoet, eta atea daiala ateatzen dena, eta, ongi atea zen, eta askenian emozioa ez, Arratekin txapelketa batzu jokatuak ditut, eta askenean berarekin txapel hau lortxia be, kristona izan zen, eta nik irudi politorrekin geratzen naz. Nolako aurrelaria da, Amaia, Arrate? Bueno, nik uste nahiko esplosiua eta urdurixa dela be bai. Nik akordatzen naiz finalian, gainera askotan kontatzot bera, hor, azkenen kontantuta, bera saiatzen hor bukatzea eta nik ben nahi neban berak bukatzea, eta akordatzen naiz, igual, azkenengoan baten bat faia zeban, justo, eta nik bera egizaten ontzan, lasai, Amaia, lasai, eta barrutik ni okerra honeguan. Orduan, nik ustot berak gehiago erakusten da bela agian, baina, ez dakit, nik ustot gaur egun pelotari honenetarikoa dela, hori badakigu da, nok, eta, bueno, eskubi oso bizitza daukan pelotarixa, eta horrian ikusi dan bezala arriskatzen da, bena. Eta aurrelari hon batek txapela irabazteko atzelari hon bat ere behar du. Nolako atzelaria da, Arrate? Bueno, berak urduri jartzen dela esaten du, baina niri betianik lasaitasuna transmitu dit, eta berangan konfiantza guztia, ez? Bakite dana emango duen pelotaria dela, eskubi oso gozoak dauzka, gian igual ez da pelotari luzea, pelota atxeko kuadrotan jarriko dizuna, baina bai guztia eramango duela, eta atez ere niri hain urduria naiz, ez urduri jartzen naizelako, baizik eta odol berokoa eta batzutan gauzak pentsatu gabe egiten dituana, eta alboan Arrate izatiak hori kudeatzen laguntzeko eta horretan lasaitzeko, nik uste dut horregaitik egin dugula bikotea inona, azkenean berak nire ahulguneak betetzen zituelako, eta pixkat igual nik golpes gehiago naz, eta bere ahulgune hori betetzen nuelako, eta bien indarguneak elkartutan nik uste dut kriston bikotea itzen dugula. Goazen banaka, Amaia, zurekin hasiko gara, hemen finalean ikusi dugu tanto bat, baina zuk desente egin zenituen, 15-5 aurreratu zineten, eta denetariko tantoak egin zenituen. Inspiratuta iritsi zinen, egun hartan miribilara? Bai, ez, azkenian konfiantzakin egon nintzen, gogotsu, Arratekin aurreko egunean hitz egin da geunden da, ni gogotsu nago partida jokatzeko, eta sentsazio honekin heltzen nintzen, nik uste txapelketa oso ona egin genula biok, eta bakarrik geratzen zitzaigun, ongi bukatzia, eta ia esan konfiantzakin heltziak asko itzen deu, eta hasierako partiduan lehen erdian nik uste dute asko asmatu nebala, eta beraiek ere pixkat usten zidatela, ez? Asmatzen, nien Arratek ondo dominatzen zuen atzeko kuadrotan, eta gero niri pelotak errez usten zizkiaten, eta ia da, motivatuan egonez, agian konfiantza hori neukala. Arrate, gustoko duzu Amaiarekin jokatzea? Bai, noski. Azkenian, egun txarrak dauzkosunean gauzak errez jartzen dutzu pelotarixa da, hori argi dago. Eta normalian pelotari danak saiatzen dira zure ahulguneak eskutatzen edo, baina batzuk doai horiek dauzketa Amaia hortariko bat da, orduan noski Amaiakin oso gustora jolastu, eta nik ustot batera harreman hona daukogula eta gustora jolastu gula. Eta zu finalean nola sentitu zinen? Bueno, pentsatzen ebana, baina nahiko lasai xau. Nahiko harritutan eguan horregaitzik egisa esan da, baina, esan duguna, azkenean, helduzan momentu bat, non bakarrik pentsatzen ebana zala disfrutatzia. Egisa da, nahi genuen bakarra zala txapela irabaztea, ez? Hori argi dago, baina, ez dakit pentsatzen eban bakarra zan disfruta guin biot, eta listo, eta horrek nik uste dut lasaitasun puntu hori man sostala. Eta askotan jokatu duzu elkarrekin, ala elkarren kontra jokatzea gehiagotan tokatu zaizu, Ez dakit, egisa esan... Ni hau sartuko nintzen esaten, gehiagotan elkarrekin jokatu dugula, aurka... Azkenean nik berarekin, berak ikasketak burutzera joan zen kanpora, eta joan baino lehenago, nik uste berarekin 3-4 txapelketa jokatuan dituela, eta gero aurten ere Bizkaiko txapelketa elkarrekin jokatzen gaude. Hasi nik uste, gehiagotan jokatu gula elkarrekin, aurkari moduan baina. Gainera kuriosua da, ze ni gaztiagoan nintzanean, txikixagoan nintzanean, aurrelari moduan jolasten eban, eta lehenengo aldiz atzelari moduan jarri zostanean, izan zen Amaiakin jolastu nebanean. Eta neukan, txapelketak beraiek itxen debe bikoteak normalian,
eta derrepente jarri zeben, Arrate Bergara Maia Lai, eta nik esan eban, eta nor jartzen datzean. Klar, ni aurrelari xa naiz, hor, gainera hor, bat 60 urtzen eban, noin ja bat 77 desberdina da. Eta esaten eban, zakit, jarriko naiz atzian, nik uste, gainera ziren zu atzian Ni jarri zinala. atzian, Bai, oindala urte batzuk ja izan zen, Un kaos, nik ez dakat pazientzirik atzeko pelote hori eramateko, indarra bai, baino pazientzia asko izan behar da txelari izateko, eta nik ja 6. tantoan aire sartzen nintzen, eta hor ikusi izan ni aurreko kuadrotan. Urtetara ikusi da argi eta garbi hobeto ni atzian. Eta entrenatu, bakoitzak zuen aldiketik egiten duzu, ala elkarrekin entrenatzen zarete? Izatez orain sortu da, duela urte batzuk sortu zen teknifikazio bat, emakume masterkapak jarrita Zornotzan entrenatzen dugula, eta bertan bai biltzen garela emakume masterkap zirkuitoan gauden behintzat elite eta promozio mailako pelotari guztiak, eta gero beste entrenamendu bat bakoitzak gure klubean egiten ditugu, eta orduan bauka aukera elkarrekin entrenatzeko baita ere.